batez ere gogoratzen ditu aurreko partidoak, ez? Aurreko kanporaketak. Politxak izan ziren, gainera giro oso politxa genuen, taldea berezia zen nik uste, denak Gipuzkoarra ginen, eta nik uste denak bizi izan genula ilusio handiz partidura. Bueno, eske, bueno, anekdota ik ez dakat, ez? Baino bai izan zala, ba, partio berezia, ez? Lehenengo aldiz elkatu ginean, semifinales bateako, eta, bueno, Bartzelona tokatu zitzaigun, momentuan etzegon Bartzelona guain daun bezala, baino bai ja gorakasi joala, eta, bueno, ez genuen nahi Bartzelona tokatzea, baino tokatu zitzaigun, eta, bueno, ba, partio bataz, ba, ez naiz asko goratzen nola izan zen partidoa, uste dute utzan ahun ginela deskantxoan, eta gero bita utz uste galdu genuela. Ba, inik uste genuen Bartzelona oraindik etzela arerioa, indartsua, orduan hasi zen pixka despuntatzen edo. Eta, bueno, bi utzi izan zen partidua, baino gauza politxekin gelditzen gera, jende asko hurbildu zen bertara. Oraindik ere egia da emakumezkoen futbola etzuela jende asko mugitzen, baino gure familikok eta peñaren bateria agertu zen eta denak bizi izan genuen. Bueno, ez daukat holako oroitzapen berezirik, ez? Bai, autobusean junginan, bidai guztietara bezala, baina ez daukat hola oroitzapen... Bai, ba, hombre, partidu berezia, ba, noski partidu berezia zala, baina ez dut goratzen hola anekdotarik, ez? Bueno, nik uste Realak izugarrizko aukera duela historian sartzeko eta finaletara iristeko, gainera anoetan jolasten dute, aurretik ere anoetan jolastu dute. Zozketan ere zorte pitxin hori euki dute, orain arte igual ez dutena euki, eta aukera oso ona berriz ere final bat, bueno, final batera iristeko eta kopa euskura eukitzeko. Nik uste dut ikusita Realeko azkenengo partidoak eta sailkapenari begira eta guzti hori, nik uste dut Reala pixka bat gainetik handagola eta uste dut finalera pasako dela. Ni ja, de hecho, begiratu ditut Granadarako gazkinak, así que nik uste pasako dela, ez? Baino partido uniko puede pasar edo zer gauza, así que... Bueno, batez ere azkenen hitz egin dut, Sanekin hitz egin dut, ez? Gainera berak urte guzti hauek bizi izan ditu, ez? Eta batez ere ba, asko gustatuko litzaidakela bera kapitain izan da kopa hori altxatzea. Eta bueno, batez ere disfrutatzeko, ez? Momentu bat disfrutatzeko eta aukera oso politia dutela aurrean. Nik uste, jolastu zuten, igandean jolastu zuten bezala jokatuta, ez dute partidua erraz aterako, baino bai irabaziko dutela nik uste. Ba, disfrutatzeko partiduataz eta bakoitzak daukan hoberena emateko, eta seguru bakoitzak daukan hoberena ematen badu finalera iritsiko diala. Nik uste ni futbola utzi nuenetik aurrera pauso handiak eman direla futbolean, Realak ere apostatu duela eta nik uste balio dezakela, azkenean iskak ere hor daudela, beraien maila izugarria dela eta batez ere ematen duten lana, egunero entrenatzen dutela eta gogo izugarriak dituztela aurrera pausak emateko eta denok baloratu behar dugun zerbait dela. Uste dut urduri ongo diala aste guztian zehar eta ni ongo banit zeuru aurreko gauean ez nuen ez da lorik ez da ezer egingo, ez nik partidu, edozein partidu baino lehenago kostatzen zitzaidan lo hartzea, ba, imaginatu, ba, horrelako partidu baten aurrean, ba, urduritasun asko.